Mai baten inguruan jokatzen da, mai joko moduko bada, baina ez daka tablerorik edo, mai gaina hutsa dago, eta jokalari bakoitza daukana da bere pertsonaia horria. Pertsonaia horrian zure jokalari bakoitza pertsonaia bat jarraituko du, pertsona baten papera hartuko du. Orduan, pertsonaia horrek egiten dituen ekintzak eta hitzak adieraziko ditu pertsonaia horrek. Batzuk oso teatralak dira eta iaia antzerki bat egiten dute, beste jokalari batzuk lasaiagoa dira eta esaten du, nire pertsonaiak egiten du hau edo esaten du hau. Eta horrela historioak aurrera doa. Maizter bat egoten da, horrek pixkat gidari papera egiten du eta historia bideratzen du eta gertaerak eta planifikatzen ditu. Baina gero, mai batean, rol joko batean, gertatu daiteke edo zer gauza, hori jokalariek adiraziko dute zer gertatzen den. Azkenean, historia kontatzea da kolektiboki eta bapatean, improvisatuz.